Hogeigarren mende hasierako kubismo eta impresionismotik hasten da ibilbidea. Kandinskiren artelanek leku handia dute erakusketan. Pintore horren bildumarik handiena 150 kuadro baititu Guggenheim Fundazioak. Euretako batzuk lehen aldiz ikusi ahal izango dira Bilbon. Beste egile batzuen lanak dagoeneko ikusgai egon dira, baina berreskuratu egin dituzte erakusketa honetarako. Pero se repiten porque son obras emblemáticas dentro de la colección. Lucia Agirre komisarioaren berbetan, errepikatu egin dituzte oso lan emblematikoak En nuestra direlako. memoria, pero no podemos prescindir de obras como París a través de la ventana de Chagall. Ezin biltegian utzi Chagalen Paris leiotik zehar bezalako maizulana. Bidean Eduardo Txillida eta Jorge Oteizaren eskulturak ere aurkituko ditu bisitariak. Lanen erdiak New Yorkeko museotik ekarri dituzte, baina oraingoz erakusketaren zati bat baino ez dute zabalduko, 3. solairukoa. Urritik aurrera, lehen eta bigarrenean ere egongo da ikusgai, 21. mendeko atetaraino helduta.